Espera, voy a grabar ya. Voy a entrar en medio minuto en directo, ¿vale? Vale. Pero para que... Y has probado, o sea, está bien, ¿no? Sí. Ya. No iba a decir cámara como para... No, ya, veo que veías. Pero sí, se veía. Aquí soy en un organismo web. Sí.
igual, ya que no nos sobra tiempo, ¿no? Ojalá con poco dicen ellas que con mucho, que se me mete un poco las ideas. No, si es que es esto, que no... Mira, que no cierra más. Como del otro lado. ¿Tienes la corona? Ah, vale. Gracias. Si quieres conecta, ya no Sí, pero es que tiene que estar un poco, no va a estar centrado, pero con el aire a este lado, pero tampoco va a estar así.
Atzaldeon, mila esker gaur gurekin hemen Donostian izateagaitik, eskerrak herriz herri lanean, deialdiak egiten egon zareten norbanako guztiei, gaur batzuk hemen zaudete, baina ezin egon izan zaretenei ere gure eskerrik beroenak. Guztiok gara bideo honetan beharrezkoak. Gracias a todos y a todas por llenar hoy las calles de Donostia, reclamando con cada paso el camino de esta política penitenciaria que es tan necesario para poder avanzar en la convivencia, eta baita sufrimenduarekin amaitzeko ere. Eskerrik asko beraz guztioi, orain presoak dinamika sustatu dugun kideon partez. Ekainarean agertu ginen lehen aldiz jendaurrera, amaitu berri dugun manifestazio honen deialdia eginez. Tal y como dijimos ese día, nos encontramos ante un nuevo tiempo que nos abre la oportunidad de avanzar como sociedad y de sembrar las bases para acabar con los años de sufrimiento. Baina horretarako bada oraindik askatuko beharreko korapilo bat. Euskal presoei ezarritako salbuespeneko espetxe politika, eta honek zenideengan dituen ondorio gogorrak. Egoera honen aurrean, gizarte zibilaren parte garen eta alor ezberdinetan lanean gabiltzan 56 lagun batu, eta aurrez beste hainbatek Ipar Euskal Herrian egin zuten moduan, gure ekarpena egin nahi izan dugu. Las personas que somos parte de la dinámica orain presoak decidimos dar un paso adelante, y tal y como hicieron al otro lado del Bidasoa, para animar a la sociedad a ir desatando aquellos nudos que nos impiden avanzar. Bake artisauek eginiko lana eredutzat hartuta, orain guretzan da dela ulertu genuen, eta orain presoak lelopean, iparraldean hasitako bideari hegoaldean jarraipena eman diogu. Bakoitzak bere desberdintasun eta berezitasunekin. Gaur, egun bizi dugun egoera historiko hau ahalbidetzeko, duela hilabeteak iparraldean lanean hasi ziren hainbat kide ditugu gure artean. Tartean, bakearen alde eginiko lanagaitik atxilotua izan zen Michel Berokorgoin, bake artisaua. Micheleri hitza emango diogu. Michel, zurea da hitza. Arratsaldeon guztieri. Duela urtea, iparraldean ari ginen Pariseko manifestazioa antolatzen, abenduaren 9. Orain presoak izan zen Parise erdirat ereman genuen mezua. Ordukoz, Euskal Herriko panorama aldatu baitzen. Besteak beste, jendarte zibilaren implikazioari esker, etaren armagabetze osoa eta egiaztatua egin zen. Alde bakarreko bideak, oztopoak oztopo,
emaitzak izan zituen. Estatuaren nolabaiteko implikazioarekin. Parisera joan ginen, gobernuari erteko, gelditzen zen bidea ezin zela alde bakarrekoa izan. Armagabetzeak eskatzen zuela gatazkaren ondorioak tratatzea. Elkarrizketa espazio bat ere irekia zen, ordukoz, justizia ministeritza eta iparraldeko ordezkaritza zabal batekin. Pariseko manifestazioa zen, elkarrizketa espazio hori, pisua eta ahalak emaiteko helburuarekin antolatua. Duela urtea, ari ginen jendea mobilizatzen eta hautetxien biltzen. Iparraldeko 1000 hautetxi, anistasun zabalenean, izenpetu zuten Pariseko deia. Eta Parisen bildu ginen 10.000 jende. Transversalitatez, anistasunez eta ezberdintasunez josia. Eskatu genuen urgentziazko pausoak, bake integral eta orokor baten perspektiban. Mugimendu bat abiatu zen, egoera blokatu batetik atera ginen. Gauzak asko aldatu dira. Ez dugu mespretxatu behar panorama aldaketa hori. Baina hori ez zaigu aski, ez gara hortan eta horrekin hasteko. Asko egiteko dago. Egina izan dena zaila izan da, eta egitekoa behar bada zailako dirudi. Baina ez dugu aurtirik, segitzea baizik. Iparrorratza argi daukagu, baina bidea lainopean urratu behar dugu. Denbora doa laster eta urratsek eskatzen digute denbora. Baina abiaduraz aldatzeko garaia etorri da. Parise eta Madrilek entzun behar dute hori. Parise eta Madrilek entzun behar gaituzte. Abiaduraz aldatzeko garaia etorria da. Entzun behar dute prozesua ez dela bukatua etaren amaierarekin. Bake iraunkora eta elkarbizitza elkarrekin eraiki behar ditugula. Iraganaz deus baztertu edo ahantzi gabe, etorkizunari begira ari izan behar dugula. Munduko hainbat gatazketan ateratzeko egin duten bezala, eta beste hainbat gatazketarik ateratzekoz egin beharko duten bezala. Bide luzean garela erran dugu. Urratsak egitea denen eginkizuna dela goi maila hartino. Gogoan atxik dezagun guztiek errealismoaren printzipio nagusi hau. Etapa bakoitzak aurreko etapa konfirmatzen duela eta ondokoari perspektibak irekitzen. Etapa bakoitzak aurreko etapa konfirmatzen duela eta ondokoari perspektibak irekitzen. Hortaz, egiteko den bidea egiteak konfirmatu behar du egina izan den bidea behar zela egin eta ona zela. Alde baten urratsak bestearen urratsa permititzen eta eskatzen du. Badakigu zoin diren, orai ditugun hiru lan sailak. Bitimak,
indarkeria guztien biktima guztiei zor diegu egia, errekonozimendua, errespetua eta erreparazioa. Mailortan badira iniziatibak, han eta hemen. Behar ditugunak gure ganatu, orokortu, bidertu. Biktimeri zor zaie ez eragileak izaitea beste helburu batzuen zerbitzuko. Biktimeri zor zaiena da iragana ez errepikatzea. Zor diegu biktimeri bake iraunkor eta justua, guztien artean eraikitzea, edozoin izan ditezen beste gure arteko ez adostasunak. Biktima guztiak humanitate berekoak dira, guztiek eskubide berak dituzte, ez da biktima on edo biktima txarrik. Preso eta ieslarien egoera konpontzea, bakegintzaren elemento konstitutibo bat da. Presoei aplikatzen zaien politika aldatu behar da, gaurko egoerak eskatzen duen bezala. Salbuespen neurriak kendu behar dira. Giza eskubideen urraketak baitira, presoen eskubide urraketak baitira. Mendekoa ez da bidea. Presondegietako baldintzak hobetzea ez da biktimeri kalte egitea. Presoen baldintzak lege aguntaren neurriak ekarri behar dira orain. Eta legea ere beharko da gero aldatu. Bake prozesu batek eskatzen duen kuadro juridiko berri bat beharko dugu. Bake prozesuak eskatzen duen kuadro juridiko berri bat beharko dugu presoentzat. Beste prozesu guztitan egin eta egin den bezala. Eta hainbeste aipatzen den elgar bizitza hori behar dugu eraiki. Orai, aipatu biktima eta presoen alorrean pausoak ematea, elgar bizitza ahalbidetzen du. Baina ez da bakarrik hori. Elgar bizitza da guztiek eta beti tresna demokratikoak erabiltzea bete nahi diren helburuei buruz. Elkar bizitza da onartzea historio bat baino gehiago izan dela gure herriuntan. Memoria bat baino gehiago. Eta memorio kolektibo bat eraiki behar dugula. Non, memorio guztiak errespetatuak izango diren. Hori onartzea eta hori buruz lan egitea jada elkarbizitzaren bidean gira. Bakegintzan denek dugu egin beharra. Herriaren aktibazioa eta anistasuna eskatzen du. Bakoitzaren indarra eskatzen du. Gobernuen implikazioa eskatzen du. Bakea denentzat ona baita. Bakearekin guztiak irabazle baigara, egin dezagun guztiak irabazle izanen giren bakea. Egin dezagun guztiak irabazle izanen giren bakea. Eta agian, eta egungo egunak beharko du helburu hori elikatu. Mila esker. Bueno, denok abesten dugu nozen.
eskatuko diet, orain presoak dinamikarekin bat egin duten lagunei, holtzara igotzea. Zalo, berbat? Hanek esan duen bezala, garai berri baten aurrean gaude. Aukera eta ate berriak zabalduko dituen garai berri bat. Azken hilabetetan emaniko urratsek eta eskuratutako lorpenek gizarte zibilaren aktibazioaren garrantzia agerian utzi dute. Bide batez, eskerrak eman nahi dizkiogu Micheli gaur hemen gurekin izateagatik, eta iparraldean eginiko lanaren testigantza ekarri izanagatik. Michel, beste bake artisauekin batera, bakearen alde egindako lanagatik atxilotua izan zen. Eta ondorioz ezin izan du muga igaro orain artean. Gaur gure artean dugu, eginiko lanari eta emaniko urratsei esker. Bakearen eta elkarbizitzaren alde egindako ekarpenaren adierazle izan da gaur bera holtza gainean izatea. Compañera Arantxa, nos encontramos ante un nuevo tiempo que nos abre las puertas para avanzar hacia una paz y una convivencia en la que tanto la sociedad civil como las fuerzas políticas, sindicales y sociales tenemos la responsabilidad y la oportunidad de crear una sociedad mejor de lo que conseguimos ser en nuestro pasado reciente. Una sociedad que reconoce, que respeta y se responsabiliza de cada uno y una de nosotros. Para eso no nos queda otra que tejer redes, crear puentes, tender la mano a quienes tenemos a nuestro lado, porque todas somos necesarias para desatar los nudos que aún siguen dividiéndonos y siguen causando dolor. Milaka pertsona batu gara gaur, orain presoak lelopean. Jendarte hau arrakalatzen duen, korapilo horietako bat askatzeko urgentzia aldarrikatzeko. Espetxe politika hau aldatzeko beharra sentitzen dugun milaka pertsona gaude hemen. Orain artean egin den manifestaziorik anitz eta zabalena. Elkarrekin bizi nahi dugulako. Sufrimenduarekin amaitu eta aurrera egin. Horregatik batu gara gaur hemen. Orain presoak dinamika duela 4 hilabete aurkeztu genuen Bilbon. Iparraldeko lagunek abiatutako dinamika utzi eta Bidasoaren beste aldera ekarriaz, baina gure bide propioa egin asmoz.
Orduko hartan, gure ibilbidearen oinarri izan den irakurketa aurkeztu genuen elkarbizitzaren plazan. Eta bertan, egungo espetxe politika ezoikoarekin amaitzeko beharra azpimarratu nahi izan genuen. Hain zuzen ere, jendarte arrakalak sendatzen hasi eta sufrimentua sortzeari uzteko. Euskal presoen arazoari irtenbidea ematea beharrezkotzat jotzen genuelako. 4 puntu aipatu genituen ekainaren 2an aurkeztutako deklarazioan. Eta gaur ere, ekitaldi honetara ekarri nahi izan ditugu. Bereziki, senideak zigortzen dituen urruntze politikarekin amaitzea. Larriki gaixo diren presoak etxeratzea, dagokien zaintza jasoa izan dezaten. Lehen graduaren iraunkortzea eten eta gradu aldaketak ahalbidetzea. Eta zigorren batuketa aplikatzea. Azken hau asteartean Estrasburgok erabakiko duenaren zain gaude. Hauexek dira hemen, holtza gainean, gauden kideok urgentziaz konpondu beharreko auzi gisa ulertzen ditugunak. Las personas que el 2 de junio nos presentamos bajo el paraguas de la dinámica Orain Presoak, las mismas que hoy estamos aquí sobre el escenario, consideramos que son 4 las prioridades que tenemos dentro de ese tan necesario cambio de la política penitenciaria. El fin de la política de alejamiento, la excarcelación de las y los presos gravemente enfermos para que puedan recibir los cuidados necesarios e incluso salvar sus vidas, las progresiones de grado y el cómputo de penas. Con esperanza, esperamos que la sentencia del Tribunal de Estrasburgo el próximo martes 23 de octubre acabe con lo que hoy no deja de ser una gran injusticia. Bidea hasi baino ez dugu egin. Gaur hemen lortu dugun aniztasuna eta elkartasuna aurrera begirako bidean lagun izan dezagun. Badugu zeregina, baina garrantzitsuena dena badugu zer egin horiek aurrera eramateko behar dugun indarra, konbentzimendua eta ardura. Hala erakutsi dugu azken hilabetetan eta baita gaur ere. Argi baitugu ez diegula gure ondorengoei guk bizitakoa oinordetzan utzi nahi. Estamos convencidas de que nadie quiere dejar como herencia a las generaciones futuras lo que nosotras hemos vivido. Por eso nos toca seguir trabajando juntas y juntos, como hemos reflejado en esta manifestación que hoy ha llenado las calles de Donosti. Es verdad que aún nos queda mucho camino por recorrer para construir esa sociedad anhelada que sabe convivir y que sabe hacerlo en paz. Pero hoy también hemos demostrado que podemos hacerlo tejiendo desde lo que nos une y asumiendo nuestras diferencias sin que éstas sean un obstáculo. El cambio de la política penitenciaria de excepcionalidad es urgente porque sigue vulnerando los derechos humanos más básicos, sigue vulnerando el propio marco jurídico que la ampara y sigue generando un dolor injusto a las personas presas, a sus familias y a su entorno cercano. Transformar ese dolor con un tratamiento justo es un primer paso, entre otros muchos, para crear las condiciones que nos permitan construirnos como una sociedad que asume su pasado y que ni se resigna ni renuncia a avanzar a ser mejor e imaginar un futuro mejor. Queremos felicitaros a todas y a todos. Alrededor de 40.000 personas estamos hoy aquí. Gracias y felicidades de verdad a todas las que habéis trabajado para hacer posible esta dinámica. Gracias y felicidades también a todas esas personas, asociaciones y organizaciones que os habéis esforzado en dar un paso más demostrando vuestro compromiso. Queremos transmitiros nuestra enorme alegría por haber trabajado a pesar de nuestras diferencias, codo con codo, por lo que nos une.
Ese trabajo colectivo, como ya hemos dicho, es no solo enriquecedor, sino también imprescindible para hacer real la voluntad de construirnos mejores. Por la convivencia, por la resolución, por la paz, orain presoak, felicidades y muchas gracias. Zorionak bihotzez guztioi. Zuen herrietan dinamika hau zabaltzen lanean egon zareten guztiei. Zorionak ere modu batean edo bestean, pausu bat eman eta zuen konpromesua adierazi duzuen hoi. Norbanako edo eta eragile bezala. Benetan batzen gaituen oinarri baten alde elkarrekin lan egitea beharrezkoa bezain aberasgarria da. Zuei esker gaur 40.000 pertsona inguru elkartu gara. Elkarbizitzarako, konponbiderako